Bikote, kamiseta politia ekarri dazue, 312. 312ko kideak zarete. Horea. Zein da 312 egotearen arrazoia? 312 da garun lesioa duten umien elkarte bat, eta ametze lesio hori daukan, barruan sartu ginen eta laguntza edukitzeko. Atzera egingo dugu. Ametxek esaten duzue lesio hori daukala, zer da ametxek daukana, edo jasan zuena? Amets jaiotzerakoan dana ondo irten zen, baina gero hortik 7 ordutara oxigenoarik gelditu zen, eta azkenean buruan lesio bat eduki zeban, garunean lesio bat eduki zeban, da arrez gerozti mobilidade eta arazoa ditu. Beraren arazoa handiena da motel doiala. Etxe egiterakoan motel egiten du eta oinez be eta motel doia. Horiek dira lesio horren ondorioak, izan dituen ondorioak. Bai. Eta bere, ibilbidean, bere bizitza ibilbidean, ondorio horiek nola eragin dute? Esan nahi dut, aldaketak suposatuko zituen? Bai, azkenean fisio batera joan beharra, logopeda baten gana joan beharra, lan asko egitea berarekin, denbora guztian lan egitea. Azkenean toki batetik bestera eta... Amets medikutan ibiltzen zara orduan, batetik bestera? Bai. Nora joaten zara, ze medikuak bisitatzen dituzu? Altamendi, nire ametsa. Altamendi, nire ametsa? Eta bertan zer jasotzen duzu, zer egiten duzu beraiekin? Terapia eta ahoskatzeko eta nola hitz egin eta egiten duzu ere bai? Eta bai, begira. Eta begiraz egiten duzu. Begira. Ulermena idatuzteta. Ulermena eta irakurketa egiten duzu bertan, lantzen duzu bertan. Eta hor, suposatzen dut zuentzat ere, egon beharko zaretela, ametsen aginduetara. Bai. Zuen bizitza egoera horretara moldatua. Nola hemen Eibarren ez dago olako zentroek eta olako gauzik, azkenean Bilbora, Zarautzera, edo zentokitara berarekin kotxean da beramaten. De taxista. De taxista esaten du aitak, bai. Eta eskolan zer moduz, Amets? Olo. Eta laguntzarik izaten duzu eskolan, Amets? Bai, pete. Logopeda noizian behin eta fisioa. Ibon, eta 312 elkartea, noiz iristen da zuenera? Eta zer ematen dizue 312? 312 gure bizitza etorri zen gutxi gora Ametzek 6 urte zituenean, eta gehien bat izan zen, mediku batek komentatutako elkarte hau zer lan egiten zuen da zer resto, eta azkenean 312 eman diguna, jendeakin hitz egitea eta jendearen bizipenekin gube bai joan ikasten. Horan ikasi gure arazoei edo egunerokotasunari nola aurre egin eta ikasten joan. Eta bizipozan ere bazaudete, beste hainbat elkarte bezala, ni jakin nahiko nuke bizipoza zer den zuentzat? Zabalitzazu begiak nun, ia ikusten gaitzo zon, askotan